honea etorri gara eskatu ziatelako azaltzeko egun zertan nabilen eta egun Donostia Kulturako zuzendaritzan nago, ni bertako lagilea naiz, baina orain dela urte terdi gutxi gora bera, bertan jarraitzen dut lanean, baina esan bezala zuzendaritzan. Horrek eskatzen zuen azaltzea batetik Donostia Kultura zer den, baina bestetik Donostia Kultura zer ez den. Ulertuta hemen taldean, bat baino gehiago etzala Donostiarra izango, eta seguruena etzuela Donostiako errealitatea ezagutuko, eta esperientziak esaten digulako askotan nahastu egiten gaituztela dana pakete berean sartuz, Donostia Kultura da 2016, Donostia Kultura da 15 Donostia Kultura da kursala, eta pixkat lehenengo parte izan da azaltzea zer den Donostia Kultura, azalduz zer ez den. Gero saiatu naiz ere azaltzen, Donostia Kultura nola dagoen egun antolatuta, bere atal desberdinak eta atal bakoitzak egiten duena. Azalpen hori, bai datu objektiboetan eginda, hor dauden eta ezagutzen ditugun kopuruen arabera, baina baita ere gure ustez, nun ditugun erronkak eta nun ditugun aldatu nahi ditugun, edo hobetu, danaz da aldatu da, hobetu nahi ditugun atalak edo irizpideak, eta horrekin batera esan beharra baitago, bai dala helburu bat, eta hortarako etorri ginenetik, Donostia Kultura bera eta kultura Donostian nola burutzen eta nola burutu behar den egitea. Eta, horren bidez saiatu naiz ere azaltzen, momentu honetan Donostian dauden orekak edo desorekak betidanik eman direna, Donostia eta herrialdea, Donostian bertan zentroa eta periferia, auzoak, Donostia ulertzeko eta burutzeko nola gauzatu behar den dauden ideologia desberdinak, tradizioa eta aldaketak nahi ditunak. Eta gero guzti hori momentu honetan oso guztia dago eta etengabe ateratzen da, eta ondorengo galdera erantzunetan atera da, proiektu berriak, bereziki 2016, baina beste neurri batean tabakalera, nola eragingo duten bai Donostia Kulturan eta bai hirian. Beste maila batean, hori azalpenean, bazen ere helburua zer dagoen, egungo eredua oinarrituta dago gehien bat ikuskizunetan, baina Donostia Kultura oso handia da, oso erakunde handia da eta denetik jasotzen du, eta badaude basorkuntzarekin loturik dauden programak eta proiektuak, horiek indartu nahi ditugu, nahi dugu ere euskarari bere lekua ematea, horretarako jarri behar dira tresnak eta jarri behar dira kuotak eta jarri behar dira irizpideak, eta hortan hasiak gera, eta hori da momentu honetan daukagun erronkarrik handiena. Aldatu nahi ditugun eta hobetu nahi ditugun ildo horiek, oinarriak jartzea geroari begira horrela gelditu daitezen.